izena berriz, bai, kaleratzen aurkako kolektibotik nator, eta nire izena da Eba Aliz. Eta hori irakurriko moztatutakoa, kaleratzen aurkako kolektiboa martxan hasi zanetik, hirian antolatu diren zenbait kultur, naiz kirol ekitaldia aprobetxatu ditugu, etxe kaleratzen arazoak kalera atera eta horren aurkako borrokan gizarte antolatu baten garrantzia aldarrikatzeko. Besteak beste, Behobia Donostia lasterketan izan ginen, Olatu Talkako azken bi ediziotan eta Donostiako giza eskubideen zinemaldian ere. Oraingoan, Donostiako piratak izan dira, azte nagusiko txupinazoan parte hartu eta herrikoien programari hasiera emateko gonbitea luzatu digutenak. Kaleratzeak estot kolektiboa osatzen dugun pertsonak oso positiboki hartu dugu eta publikoki ezkertu nahi genioke. Ez da kasualidadea gaur matxi publikoki aurkezteara Garibai kalera hurbildu izana. Zerbait benetan bideragabea bada, ordaintzeko ezintasunen aurrean, etxebizitzan mailegu bat hausteak bi aldeentzat dakartzan hain ondorio desberdinak dira. Eta bideragabea da, egungo legediaren arabera, bietan alderik ahulenak, gehiagizkoak diren atzerapen interesak eta epaiketa gastu ez gain, bizitza guztirako sor bat gainean eramatera zigortzea. Guzti hau, mailegua sinatzerakoan ezakiten, ez ezaguna zitzaion bitartean. Zaharkitua eta erabat inpartziala den legedi batena babesean jokatzen dute gaur egun banketxeek eta bereziki kutxabankek. Erabat bideragabea den nagusikeri posizio batetik jokatzen du. Kolektiboko zenbait pertsonek bizitako esperientzietan oinarrituta kutxabankek praktika lukur eta antisozial hauek zalatzeaz ez gara nekatzen eta gaur ere hemen gaudela aprobetxatuz beste konponbide batzuk hartzera gonbidatzen dugu. Hipotekaz kaltetuak dauden familientzat bizitza duin bat izateko bigarren aukera bat posible delako. Amaitzeko gurekin bat egitera animatzen dugu mundu oro larun batean, gaueko 9 aldera portuan, jai giroan, piraten jai programa zabaltzeko txupinazora. Ez kaleratzen arazoa egungo errealitatean zertatu dago tamalez eta astear diren jaiak gizarte borroka honek eman dituen aurrera pausuak eta lorpenak ospatzeko aukera ezin hobea dela iruditzen zaigu. Eta berriro ere, mila esker piratentzat. Eskerrik asko.